Kaixo, ni Asier Iriarte naiz, 19 urte azkat, eta Bilabonakoa naiz. Ni Agustin naiz, Agustin Martinez, duela urte bat eta 3 hilabete edo lau nagola dantzaz konpainian, eta, orain sorpresa bat eduki dugu. Aurreo estrenatu genunen, dantza zen egontzan, eta orain Turineko konpainia hortan dantzaria dan Marko de Alteris, etorri zan ikustea eta esan zigun, gustatzen genion. Eta esan zigun, kurrikuluma bialtzeko eta improvisazio bat, minutu batekoa. Eta bialdu genion eta bioi hartu igue, así que, area jungo gara. Turinea goaz, Italiara, Baleto Teatro de Torino kontratu bat eskaini gute, eta bi aste barru bagoaz. Azteko, eta, ni irrikitan nago, eta uste eta hasi baita, niretzat kriston esperientzia izan da, zer nire lehen lana izan da, ez dantzaria bezala, beti, ikasten egon naiz, eskolarekin dantzatu egin dut, baina ez da berdina, kontratua dakau hemen, kriston aktuazioak izan ditugu, Espainia osoan egon geha, Polonian, eta orduan, niretzat dantzari eta pertsona bezala asko hasi naiz, asko ikasi dut, eta sentsazioa orain nire barrun, inkreíblea. Asko maite geha gure artean, eta baita ere esperientziak izan ditugu, gero bereikin, bizitzen, elkarrekin bizi geha. Egunero hemen 8 ordu egoten geha, dantzatzen, entxegutan eta dana, eta orduan, konfiantza egiten zu, baita ere, hori. Harreman oso hona izan dut. Ni dantzatzen sartu nintzen, momentu baten enun espero dantzatik bizitzeko aukera izango nunik. Bukatu nun batxiller, eta ja karrera aukeratzen da nintzen, eta esan ziaten, da zebaztezu probatzen dantza zen. Esan ziaten, nahi bazu mugin sartu, aprendiz bezala. Eta orduan dena aldatu ziaten. Eta orduan esan, bida. Aukera hau eman da, aprobetxatin bat. Baina eukiet aukera ikasteko denan lekuan, denan estilok, koreografia pila bat ikasiteu, koreografo askokin, eta igual koreografo famoso, baina etorria koreografo, etxeko koreografo baita etorria, eta esperientzia oso nahi izan da. Gaina zuzendaria, hemengo jendea oso majoa da, oso na. Gure zuzendari artistikoa Adriana Pous eman dit aukera bat, hemen kriston aukera eman dit. Bea da pertsona bat, ez dakit noizbait ezagutuko den olako pertsona bat, bea bezalakoa, porque da, es unika, eta ikasiet pila bat, eta denak ikasi dugu behan gatikan. Eta ez dakit, izan da esperientzia bat, perfecto.